Ona, sanu, Guretzat, egunik onena. Enbidia burtsu batekin somatzen zaitut, Bueno, pixka bat, aurreko urtea hobea izan zen, baina bueno. Lastima ez datorrik jende asko handi, eta bueno. Beti dos golfuak etorteko, nada. Realeko golak ez dakit nik ospatuko diren, Egongo dire? Urteko partidua. Licenciado Poza kale horren bukaeran duela ez horren bester arte Atletikeko armarri erraldoi bat ikusten zen. Orain gauzak nola diren, Selei Berriaren lanak baino ez dira somatzen, baina alere badaute gauzak aldatzen ez direnak, tartean derbi baten astapenean, kale hontan bertan pilatzen den giro zoragarria. Real Zale eta Atletik Zaleak gustartuta zuen kuadrillan, ezta? Bai, bueno, bera bakarra da gure kuadrian errealekoa. Akats bat denek baukate, así que... Eta zutengoa zara ba Real Zale izateko? Ez, ni algortakoa. Algortako, eta nolatzen realekoa? Baina familiangoa da eta orduan errealekoa. Ba, bisoga berrizkuek, da kuadriakoek. Bai, honek ez du pikeri gera egiten edo. Nongoak zarete zuek? Durangokuek. Durango? Bueno, baina ni bakizu odol urdinekoa. Baina labatara eta atletiko ezengo dugu ba. Esaten da zenbaitetan Atletik lehoia dela eta kasu hontan literala da, izan ere begira. Nolako txakurtzara daukasun bertan? Bai. Nola dauka izena? Lur. Eta duda logistiko bat, nola egiten da horrelako kamiseta bat jartzeko? Hori, erraza. Gaztetatik erakutsi gotxat eta itxitzen depintzen. Atletikeko kamiseta jarri diozulako, Realekoa jarri eta agian deluk utziko, ez? Igualez. Zu Atletik Zale diskreto horietakoa zara, ze bat dirudi hemen alkondara normala dara batzula, baina horren barnean zer dago? hemen dago bizotza. Bihotzean, Bizotzean, hemen dago Atletin zelan zango gogortasune eta zintzotasune. Lehoiaren horroa Atletiken berizgarria ea partida hasten denean, Zalegoak nola egingo duen horro? Bilbotik entzuten da nabarmen ez dakit, ez duten. Baina, Championsera joatea Realak egin duen egiteko hortarako beto zeban, ez dakit, Berdin zait, oso ondo ez dugu jokatu, baina esperientzia polita izan da. Zei jokalari fitxatuko zendukete zuek Realetik? Ni inorez, Atletikoak hobeagoa gara. Aduriz. Ni errealeko inor. Atzanengo de klasi ikusitxaba batzu ja deskarto horaz. Ander igual bai, gure ikasle izan dakoa. Barkatu? Ander, Iturraspe. Agretxe. Iturraspe bai. Ba, ez dakit. Bate bat izango dozu. Bela edo lan edo. Ba, hoxe beroi. Bela mexikano, hola? Bueno, bain puñetore izango naiz, ni Javi Martínez. Mala letxea dago, No, ni agian Iñigo Martínez oso guapo delako. Azaldu jazu, nongoa zara zu, nondik etorri zara? Tokiokoa. Eta zein da zure taldea? Opa, aleti! Ramon Jonas! Venga, bereki! San Mamés inguruko kaleetan aldarte paregabea dago, Joseba nolako giroa nabarmentzen duzu Bilboko Baldesar inguru horietan. Giro beroa zazpikaleetan Iker sutsua goizan goizetik karrikak tanpetaraino betiak dira eta futboltzaleak besta gose dira. Zein da gaurko plana? Gaurko plana eran jan eta partidua ikusi. Edan, zeo zer jan eta Atleti Champions League. Zuek gaur bronka bai, bai? A ver. Eguna bukaran aserre biak. Oida, bakoitza bere etxea. Parranda ban, amabitatik, amabita arte. Hogeitela gorduko parranda. Bai, ziur. Bihar lanera sekulako agiarekin. Ba, seguru, hori seguru. Zer du berezia gaurko egunak, zuentzako? Ba, beti da berezia Atleti eta Realeateko derbia. Giro ona otealako, eta azkenean, derbila beti da partidua berezia, ez? Partidu politze eta ambiente politze. Gipuzkoako jendia da bizkaitzarrak batziara da... Polita den hori, Jendeak gini guztezea ezagun asko, hemen kuadrilla mintean, ez da festa girua. Aupa. Derbila da. Gose eta egarri. Bai, eta egarri noski. Goxua, eskerrik asko. Segurazki Bilbon gaudelako izanen da, gaur zazpikaleetan gehiengoa dudarik gabe zurigorria da. Realekoak aunitzez gutxiago dira. Triste zaudete? Triste ez, Gutxiago zaretelako? Bueno, baina etorri gana, ambientea hori gutxi baino onak. Zu nola ospatzen du Realeko gol bat? Bueno, ez dut ospatzen, lagrimak eta negarrez beti. Disgustuakin? Ba, noski baiez, Realeko gol bat, ez dut ospatzen. Barrezka ez gitxienez. Triste. Disgustu arpegi horrekin? Bai. Gizajoa. Zu nola ospatzen zu Atletikeko gol bat?
Nik ez dut, ospatzen. Aurkitik bese saltza. Isilikan. Zengo zeneketen niri Realak gola satozke. Nola ospatzen zu Atletiken gol bat? Negarrez baina, emozioko negarrez. Txatuz, esan lekutik eta esan gola niraitarekin bezarka bat emanez. Hau bai, hau ospakizun ona, eh? Ona. Gazte, 500 pelas en la palanca de San Sebastián. Atleti zurita gorria. Txerri guztien ipurria. Hori da Realekoen bertsioa, eh? Hoi da. Atleti gorrita zuria, danontza zara zu geuria. Bai. Hada da kiroltasuna, eh? Txori urdin maitia. Atletikekoa da, eh? Bai, atletikoa naz, baina lagunak dire. Maite. Bastante. Ez que Donostin bizi zanaz urte askotan, orduen lagunek erakutsi hostie. Orduak antzinera joan ala, girua berotzen ari da, eta jendearen zintzurrak ere bai. Atleti! Aupa Reala! Atleti! Erreala! Gol! Beti zurekin, Atletik, beti zurekin. Atleti! Real! Atleti! Real! Gaur bronka segurua. Seguro. Txuri urdin maitean. Atleti Champions League!